Erretratu bat egiteko oinarrizko bi modu daudela esan daiteke. Bata, pertsonaiak eurak bakarrik geure begien aurrean agertzen diren bezala atereaz, eta bestea, pertsonaia geure gustuko toki batean kokatuz, pertsonaiaren ingurua ere argazkiaren parte bilakatzeko. Egunerokotasuna argazkira aldatzeko begiratzeari behar beste denbora eskaintzeak bere biziko garrantzia dauka. Era horretako argazkiak ekintza jasotzeko aukeratutako ikuspuntuaren eta ikuspuntu hori behar bezala eskutaturik izatearen arabera modu batekoak edo bestekoak aterako zaizkigu. Argazki kamera digitalak txikiak direnez, oso aproposak dira era horretako argazkiak egiteko alako argazkiak egiteko, arau bat esan beharko bani zue, zera esango nizueke. Etza zue, segundo bat ere gal, zalantzatan kliska egiteko garaian. Foku luzera bakoitza modu batean erabiltzen da. Foku luzera normalak, gizakion begiarenaren antzekoak, jende asko dagoen toki bat ateratzeko edo pertsonaiak toki batean aurkezteko, oso dira aproposak. Gainera, ere musakonera eskaintzen duenez, fokatzeko lanak errazten ditu, eta hori oso da interesgarria argazkiak bizko ratera behar ditugunean. Teleobjektibo esker, inor konturatu gabe atera ditzakegu argazkiak. Izan ere, teleobjektiboa dela medio, argazkiak urrutitik ateratzeko aukera izango dugu hainbat tokitan abantaila izan daitekeen hori, beste toki batzuetan arazoa izan daiteke. Esaterako, kalean ari garenean, jendea, autoren bat eta horrelakoak jarbaitea teleobjektiboa eta pertsonaiaren artean. Guk guztiok ez dugu portaera berdina izaten argazki kamera baten aurrean. Batzuk are urduriago jarri hoi gara argazkia ateratzeko bereziki dekoratutako areto batean. Alere, badaude toki batzuk denontzat gustukoak direnak. Horrelako tokietan gaudenean argazki kamerak bakarrik jartzen gaitu urduri. Esaterako, gure lantokian edo etxe bizitzan lasaiago egoten gara eta onartu behar dugu, bi toki horietan argazkiak ateratzeko aukerak ez direla gutxi ikus dezagun nola erabili lantokia eta etxe bizitza argazkiak ateratzeko. Beste alde batetik, erretratu onbat egiteko behar diren osagarriak nahiko arruntak izaten dira. Itzal gogorri gabeko argiztapena, pertsonaiaren izaera adieraz dezakeen keinua aurkitu eta argazkian jasotzea, eta adierazpen hori indartu edo osatuko duen dekoratua prestatzea eta antolatzea. Argazkiak barrualde batean atera nahi baditugu, komeni da gure tresnen artean tripodea eramatea. Tripodearekin hobeto probestuko dugu aretoko argiztapena, obturazio lastertasun txikiak erabil baititzak Pertsonaia ja, gogaitu nahi ezpadugu, zera egin behar dugu. Kanpoaldetik sartzen den argiarekin eta guk eramandugun argi artifizialarekin, giro orokorra sortu aretoan. Gero, xafla zuriez itzaletan geratu diren alderdiak argitu eta aparteko flash batez pertsonaia argiztatu.